Adimen emozionala norbere eta besteen emozioak ulertu eta erregulatzeko gaitasuna izango litzateke. Gifesen saiatzen gara, norberaren emozioak hobeto ulertzen, hobeto kudeatzen emozio hauek, erabakirik egokienak hartzeko eta gure bizikalitatea hobetzeko, ez? Oso garrantzitsua da ulertzea danok akatsak betetzen ditugula. Orduan izan behar gara gai parkatzeko, hau da, guk betetzen ditugun akatsak ulertzea bizi prozesu batetan zerbait normala dela eta parkatzeko gai izan behar gara, ez? Beti gaude besteekin konparatzen, ez? Ez gara izan behar hain kritikoak gurekin. Ulertu behar dugu eta zentratu behar dugu atentzioa gure gaitasunetan. Asko ditugu. Fokusa beti azkenean kanpoan jartzen baldin badugu, gertatzen dena da ez degula ulertzen. Zerari den gertatzen gure barnean, ez? Garrantzitsua da azaltzea ez dagoela emozio onik, ez da txarrik. Emozio guztiek zerbait esan nahi digute. Horregatik, atentzio maila landu behar dugu, eta askotan ez ihes egin, ez? Baizik eta denbora eman emozio hori bere prozesua daramalako. Batzuetan zailtasuna ditugu emozioak kudeatzeko, norbera bakarrik. Horregatik garrantzitsua da laguntza profesionala eskatzea.